Anakotz Lasarte, berriztara, 51 urte, Maiaben bizi zara zure emazte eta 3 seme-alabekin, 2 hil egin ziren, Gari eta Ekai, inar daukazue. Anakotz, ongi etorri segi Protan Txokora. Eskerrik asko eta egunon. Konta iguzu apur bat, Anakotz, psikologia ikasketak egin zenituen, eta gero industria munduan aritu zara orain arte. Bueno, bere guneanik, ikasi naban batxilleratua, eta gero karrera bat ikasteko asmoa neukan, eta erabaki nun psikologia egitea. Eta gero, bukatu naban, eta, badakizu, gero bukatu lana, bukatu ikasketak, eta, lanera, ez? Eta, ez zitzaien atera psikologia munduan lanik, eta egin nuena zen, industria mailara sartu nintzen, eta hor logistikan pixkat espeziatu nintzen, eta, hor aritu naz, 20 urtetan, eta, hor aritu naz, eta, hortxe nabil, industria mailan, bai. Bueno, esango dugu, zure bizitzak gora berak izan dituela, bai? 2014an seme bat galdu zenuen, 2017an bigarrena, konta iguzu. Bueno, nik nire bikotea maila bikoa da, Iratxe, eta, maila bin bizi gara, eta, bere gunean erabaki genuen familia izatea, eta, hor aritu ginen, eta, haudun gehitu zen, Garitaz, eta, dena ondo zijoan, haurdunaldia ondo zijoan, eta, ja 29. astean, egun normal baten, uztaileko egun normal baten, 27. astean, barkatu, egun normal baten, berak zuela umeak sentitzen, eta, ja umea pixkatina zegoen, ostikadak ematen, sentitzen genuen, eta egun horretan ez zuela sentitzen. Eta berak ja somatzen zuen zoze arraroa gertatzen zala, eta harik zan dienien, lasai egon, lasai Iratxe, normala da, lasai egon, lo egongo da, edo lasai egongo da, edo lasai egon. Eta, egunera horrela zijoan, eta gero ja gauean, afaldu gendun, eta ari neuan fregaua egiten, eta esan zian, ez dut egun guztian sentitu meak, hamin zehose gertatzen da. Eta nila moskeatu ditzan, goratzen az, neuala fregaua, moskeatu ditzan zan, goazen bendaroa. Eta iratzen zen, lasai egon, bihar joango gara bestela, ez, bihar ez, gaur joango gara. Eta joan ginen, eta esan ziguten hiri zegoela. Bere bihotza gehitu zitzaion, korapilo bat egin zen kordoia, bilikala, bera mugituta korapilo bat egin zen, eta hiri zen. Orduan jaio behar izan zen, probokatu izan partoa, eta jaio zen, ordurari, normal moduan, eta hiri jaio zen. Eta, Gari joan egin zen. Gari hilda dago. Hitz horiek entzuteak, zer sentidu arazi zizun? Bai, perez ara heldu ginenean, jartzen dizute, eta, ekografia bat egiten da, ikusteko nola dagoen umea. Eta hor, ja, ekografista isilik zegoen, eta ez genuen entzuten ezer, somatu genuen, esan ezer entzuten latidorik, eta, no hay latido, voy a mirar, no hay latido. Eta, kriston paloa izan zen, ze lehenengo umea zen, eta, pizkate han bezan ziguten oso kasu gutxi egoten zirela, horrelakoak, eta, oso ondo trata oskuen, egizan da, gero Iratxe ingresatu da egitu zen, partoa provokatu inbertsalako, eta, horrela izan zen. Guk berez istripu bat moduan hartu gendun, berez, esan ziguten istripua izan zela, kordoia egin zela korapilo bat, eta, istripua izan zela, horrela hartu gendun, bai izan zen gogorra, baina, nahiko askar edo aurrera egin gendun, ez? Nahiko... Bai, partoa momentuan provokatu zioten, hurrengo egunean,
Hori ere, Claro. pentsatzen dut oso gogorra izango zela, ez, jakitea. Bai, berez, karo, ja hor ume badago, fisikoki ja Egina egiteke dago, baina egiten. asko eginda dago. Ordu baka, umea jaio egin behar da. Provokatu egiten dute, umea hili jaio zen. Orduan, ingresatuta gehitu zen, eta egun bat eta erdi egon ginen, da, bueno, ja jaio zen. Eta, bueno, Esaten zuen bezala, situazio gogorra, bai, gari joaten da, bai. eta hortik 3 urtetara, berriro bizipoza, zuen bizitzara. Bai, seguri nola esan zuten Garina istripua izan zela, ba, ez zegoela inongo arazorik, eta, bueno, orduan gure bizitza normala jarraitu gendun, eta, bueno, berriz ahalegindu ginen, eta 2014an gari galdu gendun, da 2017an berriz haudun gelditu zen, eta, bueno, ilusio sartu gendun, eta, bueno, ondo, gustora. Baina, bueno, pixkat hasi zen komplikatzen, ze iratxe gaixotu egin zen, anemia bat hartu eban, hola analisi repentino batzutan, ikusi anemia bat, horan ingresatu beharra izan zaban lehenengo Mendaron da gero Donostin, eta Donostin zegoela ingresatuta, 20. asteko ekografian agertu zen bihotzean ekaik arazo bat zeukala. Orduan, arazo nahiko potentea zen, baina, bueno, gaur egunean zeu esan aurrerakutzakin eta, esango dugu superablea zela. Gogorra esango zala, jaio eta segituan ebakuntza bat egin beharko zala, kurutzetan, baina, bueno, esan ziguten, pronostiko txarraren barruan, superablea zela. Eta, bueno, orduan guri eman ziguten aukera haurdunaldia mozteko, eta nik iratzi izan, zuk erabiko duzu, nik lagunduko zutanetan, baina nik nahi dut aurrera egin, baina, garrantzitsua da zure iritzia, eta berak esan zian, mesedez aurrera egiteko, eta aurrera egin genuen. Errekuperatu izan, anemia hortaz, eta, bueno, heldu zen garaia, martxoan, eta partoa izan zen, martxoan, eta, bueno, jaio zen, Donostin, eta kurutzetara eman behar izan zuten, eta, bueno, esan ziguten, nahiko ondo jaio zela, arazoa zegoela, baina, eurek ikusi bezala, kardiopatia hori, kardiopatia grandes vasos esaten dana, pronostiko gogorra zela, baina ebakuntza batekin normalean bere pronostikoa ona zela, bai? Orduan, ostegun baten jaio zen, martxoak 9, eta astelenean ebakuntza, martxoak 13, eta, esan atera ebakuntzatik. Bere bihotzak falla hoi ban, eta ez zuen aguntatu. Eta orduan hil egin zen. Zer sentitzen du aita batek, bigarrengoz semea galtzean? Tristura pila bat, eta, borroka egin da berriz hil egin da, eta, pixkat pentsamentu negatibo pila bat, zer egin dugu, zer gaitik guri, bigarrena, zer da hau, ez dakit, galdera pila bat, ez? Negatiboak, eta, pixkat, nire emaztea bat berdin, bio batera, zer egin dugu, zer gaitik guri, ahalegindu gara aurrera egiten, esan digute, pronostikoa nahiko ona dela, aurrera egin dugu, eta kaguela betxe, eta berriz, hil zaigu, eta ez dakit, oso momentu latza izan zen, oso gogorra izan zen. Baina, bio batera aurrera egin du. Zer da momentu horretan biok sentitzen zenutena? Amorrua, tristura, beldurra? Ez, nire kasuan beldurra ez. Zan
amorrua, zergaitik guri, ikustizia bat, zergaitik, beste ikustizia bat, zer egin dugu txertu. Tristura, klaro noski, zegoelako gurekin, baina esan amorrua, ez dakit, mundua ikustua da gurekin, ez? Zergaitik gertatu dago, berriz. Amorrua beti sortzen da, esan duzuna injustizia batetik, onarpen falta batetik. Zer izan zen gehien gainditzea kostatzen zuen emozioa? Ba, umea ez egotea gurekin, Ekai ez egotea gurekin. Ekai eta Gari ez egotea gurekin. Zen bai Garin kasuan, bai ikusi genuen, pentsatu genuen, zala injustizia bat, sinistu genuen, zala injustizia bat, estripu bat, Ekairen kasua, ikusi genuen, amorruz, injustizia, guk egin dugu, borrokatu egin dugu, anemia bat pasatu dago, 20 egun ospitalean Donostin, aurrera egin dugu, iratxe begogor, ni begogor, eta errepente, ostras, gaina jaio zan, ondo jaio zan, pronostiko ona, medikoak ere, zirujanoak ere, lasaitzen, va a ser duro, pero bueno, vas a ir adelante, eta golpera de repente, hil egin da, gaina izan zen nahiko gogorra, ze ebakuntza bukatu baino ordu erdi lehenago, bi kardiologo atera ziren, eta gu genduenan kanpoan, eta esan zioten, tranquilos que va bien, le vamos a coser, y ya está hecho, ya está hecho, ordu erdi lehenago, eta claro, pasatu zen ordu erdi, eta ez zen inor ateratzen, 3 ordu laurden. Ordu bete, atera zen zirujanoa, eta familiares de Ekai Lasarte, Uribe Larrea, y sí, aquí. Lo siento, pero acaba de fallecer. ¿Cómo que acaba de fallecer? No ha aguantado el corazón. ¿Pero cómo que no ha aguantado el corazón? No, si nos acaban de decir hace una hora que va todo bien. Sí, ha ido todo bien, le hemos cosido y de repente han empezado a bajar las pulsaciones, no sabemos lo que pasa, le hemos vuelto a abrir y estaba todo bien. No ha aguantado, él no ha aguantado, su corazón no ha aguantado. Claro, sortzen zaizun amorruak eta alta hartu genuen, etxera joan ginen berberean, familiarekin batu ginen baserrian, eta, pixkat, babes bila, ez? Eta, emozioak dira, amorrua, tristura, den aldatzen da, momentu batetik bestera, eta nik goratzen az, Ekai ingresatuta zegoenean, hor 5 egun horiek bizirik hau zela, ni egoten itzan uzian berakin, eta mugitzen zan, eta jaten ematen genion, ez dakit, bizirik zegoen, eta lagunek hitz egiten nuen, eta, ondo doa dena, ebakuntza astelenean da, eta, venga, eta, derrepentean, ilusioz, naiz da egoera latza izan, pasatu behar genuen momentua zan, eta ilusioz, baina, karo, derrepentean, den aldatzen da, guztiz den aldatzen da. Eta, amorrua, tristura, mina. Nola izan ziren hurrengo pausoak, mantzentuzten horrera pausoak? Nola atera zineten egoera zail horretatik? Nik horatzen az, etxera joan ginen egunean, hil esan ziguten izala, eta 2 ordura etxera joan ginen. Alta hartu eta etxera. Eta, biok lo egin genuen etxean, baserrian egon ginen, familia guztiekin, da gero jagu etxera joan ginen, lo eta lortu genuen, eta horrengo goizean goratzen az esan niola iratxegi, karo, ez genuen nahi altzatzea, bez, genuen gan, botata. Eta esan nion, goazen altzatzera, dutxa bat hartuko dugu, eta badakizu mailabia oso horri txiki badala, eta jendea pixkat badakila, eta etxaur denongo da, eta goazen pixkat babes bila, eta pixkat maitasun bila, ez? Eta goazen kafe bat hartzera, venga. Eta esan zidan, venga, bale. Dutxatu ginen, atera gendu indarrak, eta taberna barrira joan ginen, handagon taberna batera.
Eta, bueno, ba, urten ginen, eta, bueno, ba, neon ginen, besarkatu ginen, jendeakin, pixkat egon, babesa bila, edo ez dakit, pixkat berotasun bila. Eta, bueno, ba, erabaki genuen, ba, ateratzea. Ez egotea etxean eta atera. Bueno, gero ganera papelak egin behar ziren, erabaki genuen ba, agur bat egitea, Segarikin ez genuen agur bat egin, Ekaikin erabaki genuen agur bat egitea, biak batera. Bueno, paperak egin, incineratu, eta bueno, ba, guzti hori ez. Eta, bueno, ba, gure erabaki izan zen, ba, hori, ba, kalera atera, jendearekin egon, jendearentzako gogorra zen, gurekin egotea, bigarren umea, ezaguna gara, ez dakit. Min pila bat zan dantzako, ez? Eta, bueno, baina, bueno, ba, hori, ateratzea, eta pixkat aurre egitea. Gero, denborakin bai doluterapia bat egin genuen, profesional batekin, hemen Donostiko bidegin asoziazioakin, oso profesional honak, Izaskun Andonegikin, eta berak asko lagun zigun, gehien bat nigatik. Zeni bai encerratu nintzen pixkat, zeneri gertatu zitzaidan esan, gu bai atera ginen kalera, baina jendea gehien bat amarengan jarri zuen arreta, iratxerengan jarri zuen arreta, eta nik editu nintzen pixkat, ni sentitu nintzen pixkat bigarren plano batean. Bai. Bueno, ba, hor gero denporakin konturatzen zara dauden kreentzia, ez? Ume baten galeran, ba, amak sufritzen duela, aitak aurrera egin behar duela, familia aurrera atera behar duela, zuzabela gogorra, lagundu behar diozula amari, bueno, guzti horiek, kreentzia guzti horiek daukagunak barneratuta, ez? Bai, Gizarteak daukana, gizona beti izan behar da, indartsua. Emozioak eta hori... Ez dituzu, ez dakit, ba... Ahulezia erakutsi. Ahulezia erakutsi, hori da. Orduan nik onartu nuen papel hori, gogor planta horiek egitearenak, eta ni beti esaten nuen, ba hori, ba, ez, garrantzitsuna iratxe da, eta iratxerei lagundu behar diogu, eta ez, baina ni negoen gezur bat bizitzen, ez? Ni negoen eskutatzen hor, maskara bat jartzen, eta gero hori ordaindu nuen. Bai, ze gero guk 3 bat hilabete pasata gero, bueno, bajan egon ginen, 3 bat hilabete pasata gero, ja bizitza normalera bueltatu ginen, eta iratxe hasi izan, bueno, ba, bere pasioa koroa da, musika, eta koroak 2 korotan dago, bat Maiabian, eta bestea Durangon, eta hor martitzen daba ostiral guztitan, barratxaetan okupatuta zeukan koroakin, ez? Orduan nik egiten ditzen atxean, ba, etxeko lanak egiten. Ba, faria prestatzen, ba, ez dakit, gauza jasotzen, eta hor bai gogoratzenaz, ba, bueno, bakardade hori, ni bakarrik etxean afaria prestatu, eta hor, ba, nola esan, pixkat hasi ditzen edaten, bai? Baina tontamente, ez okan zentzu bat. Afaria prestatzen, ba, tragotxo bateran, ardotxo bi edan, eta ardotxo bi eraten dituenean, ba, negarrez hasten nintzen. Hor bat egon mina. Hor zegoen mina barruan, tristura, mina, amorrua, atera gabe, gauza asko atera gabe, eta bakardadean nengoenean, ba, negarrez hasten nintzen. Eta egun baten bai, eta egun baten be bai, eta hurrengoan be bai, eta hor, ba, karo, ni nirekin, ez, aurren ateratzen, eta, bueno, eta eguna pasatzen zijoaztenean, ba, nik gehiago eraten nuen, eta egunen baten gogoratzenaz moskortu egin zela. Eta iratxe etorri zen gaueko 10etan, 9:30 heltzen zen, zabaldu nutzan atea, eta begiratu zidan horrela, ostras, zi moskortuta zauz.
Eta eske hitz egitea be kostatzen zitzaidan. Eta ez niz nago, ez zidan ezer esan. Eta orduan bai, ez dakit, jo nula beia, ez dakit zelan esan. Esan un punto de inflexión niretzako, eta hor bai erabaki naban laguntza eskatzea. Eta idatxekin hitz egin nuen, idatxe esan bueno, bio joango gara terapiatxo bat egin genuen, eta egia esan da oso ondo. Zeri zabaldu nitzanean ez da esan eban, nire momentua behar dut. Orain da aitaren momentua. Amarekin batera, biok batera, biok bat eginda, baina nire momentua da. Nik behar dut, ni naz orain protagonista. Mesedez, entzun niri. Orduan joan ginen Donostira, Izaskunekin eta primeran. Zabaldu nitzanean oso ondo, eman nion buelta segituan, eta oso ondo. Baina ez zenuten etxi, jarraitu zenuten guraso izateko ilusioarekin, eta Inar iritsi zen. Bai. Ze guk bakenekigun, ekainarek gertatu zala, baina dena zegoela ondo. Osea, nik ez nekoan inungo arazorik aita izateko, Iratxek ere zuen inungo arazorik. Orduan, pixkate Izaskunekin, terapeutakin lantzen geundenean, ikusi gendun, ondo geundela, errekuperatu ginen, eta esan gendun, venga, guazen berriz ahalegintzera. Eta berriz gertatu zen aurdun, 3. biderez. Abortoren batero bebai egun zantartean, baina, pandemia garaian, 2008an, aurtun geratu zen berriz Iratxe, eta egia esan da, Izaskunekin kriston lana egin gendun, zeka hor beldurra ere egoten da, ez? Gari, ekai, orain nola jongo da. Iraganeko oroitzapenak, etorkizuneko beldurra. Baina gu askotan konpetatu moduan, naiz de beldurra izan, ekintzetara jo behar da, aurrera egin behar dugu. Eta Izaskunekin egin duen lan bikaina horregatik, berriz ahalegindu ginen, eta Inar etorri izan. Eta, oso ondo. Oso ondo, orain da gure altxorra. Hirurak dira gure altxorrak, baina 6 daude bizirik, guretzako fizikoki ez, baina mentalki bai. 3 daude bizirik, horrela sentitzen dugu, baserrian, baserri baten bizi gara, eta han oroitzapena dekoguz, eta han daukagu lore bat, eta han daude errautzak, plaka batekin oso polita ni askotan egoten azan. Kriston bakea sentitzen dut, eta bakea sentitzen dozunean, beraiekin egoten, bakean, nik askotan zen jo, zelako ondo egin dugun lana. Zer, gurekin zauzie, naiz da fizikamente zintu, bai gurekin zauzie. 3 bizirik daude. Zer da heriotza Anakotzentzat? Heriotza nik deskribituko luke, ez dakit, bizitzaren zati bat da. Azkenik da, bizitza bukatu eta heriotza hasi. Osea, bizitzaren zati bat. Eta bizitzak, behin goratzen hasi, Iñaki Otxoa de Oza, mendizalea izana, esate zaban, la vida sin la muerte no tiene sentido. Es que no tiene sentido. La muerte es una parte de la vida y por eso la vida tiene sentido. Hay que vivirla pues a tope, lo mejor que se pueda. Bizitzak ez du zentzurik heriotzi gabe. Zergatik du jendeak horrenbesteko beldurra heriotzari? Izango da, ez dakit, mila o desconocido, ez dakizulako zer dagoen gero, ez? Bizitza heriotza eta gero ez dakizu zer dagoen, ez? Orduan, jendea beldurra dio. Ez duzu kontrolatzen zer dagoen gero, orduan beldurra diozu, ez? Saminari eta heriotzari buruz, zerbait prestatzen ari zara, kontatzerik bai? Bai, azkenean gure familian, denbora gutxian, heriotza asko egon dira, Gari eta Kaitaz aparte, Iratxeren ama, aita eta amama,
5 urte barruan hil dira, eta orduan heriotz pila bat egon dira gure familian. Eta, bueno, nik pixkat lehen kontatu dutena aitaren papera, ez? Seme baten heriotzaren aurrean. Pixkat nik bizituna min hori, amorru hori, ez? Pixkat beti atzean egoteak eta jendeak hor ikusten aban kreentzia pila bat duela aldatzeko, ez? Aitaren papela zein da Gari eta Kairen heriotzan, ez? Orduan bai okurtu zitzaidan pixkat lantxo bat egitea horri buruz, eta daukate dokumental bat egiteko proiektu bat, heriotza, seme alaba baten heriotzari buruz, ez? Aitaren ikuspuntutik. Dokumental hori Aitatxo dauka izena. Aitatxo. Aitatxo, bai. Eta, bueno, gaia da, seme alaba baten heriotza, baina aitaren begiradatik. Aitak kontatzen du, normalean ama da hitz egiten duena, eta aita da, ez duena hitz egiten. Orain, helburua da aita jartzea amaren parekotasunean, da aitari ematea hitza. Garantzia ez biak dute garantzi berdina, azkenean. Biak dira bat, aita eta ama bat dira. Baina aitari ematea hitza. Eta helburua da hori, aitari bat aita izatea protagonista. Eta bigarrena eta garrantzitsua ere gertatzen dena, gogorra da seme alaba bat galtzea, baina, bueno, badaudela erramintak, badaudela aukerak aurrera egiteko, laguntza eskatzeko eta aurrera egiteko. Eta pixkat erakutsi familiak nola aurrera egin duten, holako heriotz baten aurrean, 3 familiaren historia kontatzen da, heriotz desberdinak, bat heriotz perinatal bat, perinatala da hori, jaio bezai pronto hiltzen dana, edo jaio horretik hiltzen dan umea. Ume baten heriotza, 6 urteko ume baten heriotza borroka gogor bat egin da gero, leuzemiagatik. Oso familia, kristonako familia. Eta gero beste heriotz bat, neska gazte bati, bihotzeko bat eman da, hile izan da, familia hori agertzen da, ez? Hor, historiak guretzako emozionalki ikutu egiten digu, ezagunak dira 3. Eta gero hor ja kontatzen da, dolu aditu bat agertzen da, izaskun pixkat kontatzen nola egin aurrera, pausu desberdinetan. Eta, bueno, profesionalak ere, medikuak. Gero agertzen da pixkat, gure historia ikutzen da pixkat, zenetzako garrantzitsu da omenalde bat egitean familiari. Orduan, zati txikitxo baten agertzen da basarriko historia da nola heriotza ikutu duen familia, baina nola egin duen aurrera, heriotzari, ez? Euren faltei, ez? Nola egin dugun aurrera, nola familiak egin duen aurrera, ez? Eta nola agertzen da baserria, nola hain presente egon den heriotza, orain sekula baino biziagoa dagoela, ez? Generazio berriak dauz eta bizitu egiten dute baserria. Pixkat hor, eta humore pixkat ere sartzen da, pixkat desdramatizatzeko, eta baina respetuz noski. Eta ez dakit, proiektu oso polita, eta ja daramate urte eta piku horrekin, eta heldu da momentua aurrera egiteko, ez, berakin. Eta pixka da, jenteari laguntzeko, eta, Gaur egungo gizonari, eman bartzaizkio irtenbideak sinismen horiekin eusteko? Bai, ze hor daude sinismen asko ondio
atera behar direnak, ez? Pixkat aldatu behar direnak, eta hori, gizonak ere sufritzen duela. Eta hori, vulnerable, bera, eman behar duela arpegia, ni bai gaizki nago, eta laguntza behar dut, eta pertsona gara danak, ez? Orduan hor, sinesmen batzu nik uste dut aldatu behar dira, eta bai gizarteak eta bai gizonok, edo bai aldatu behar dugu, ez? Pixkate mina atera, eta laguntza behar denean laguntza eskatu, eta onartu, ez zaudela ondo, eta laguntza eskatu, ez deko inungo arazorik horrek. Hori da. Eta duela bilabete eskas, deitu zenidan, Winners Formationen hasi nahi zenuela esateko. Zer bultzatu zizun erabaki hori hartzera? Bueno, udata gero momentu arraro baten moduan bizitzen ari nintzen, ez dakite ilusio falta, gehien bat lanean neukan pixkat egoeragatik, edo, bueno, azkenean ez nuen onartzen nire egoera lanean, eta orduan pixkat amorrua sentitzen nuen, tristura, ni nengoen egoeragatik, eta hor sartu nintzen bukle baten, exijo lainora orduan esan, hau partekatu behar dut aditu batekin, eta laguntza eskatuko dut, ze, bueno, nik sinisten dut, eta, bueno, gauza asko egin dezake dela, eta enitzako formatzen horregoteaz, horrela sentitzeaz, eta, bueno, horretik zu gara jo nuen, ze banekien zu pixkat jendeari laguntzen ari zinela, eta, bueno, pixkat hori, partekatzeko eta ulertzeko zergaiti sentitzen holan, eta, bueno, pixkat hori, lantzeko nire egoera, ez? Zentzuk izan dira nirekin landu dituzun arloak? Ekai galdu gendu nien, eta eskatu gendu nien laguntza, izasku ni, pixka berdina. Pixkat onartu laguntza behar duzule, eta orduen, kendu maskara hori, eta zu gara joan nintzen. Horren berez, lasaitu nintzen. Baneki lan hona ingo nabala, eta behar nabala hori, gelditu pixkat, eta onartu ez dudala hori nahi, eta, bueno, beste norabidea jo, beste bide batzu jorratu, edo pixkat emozio horiek landu, eta zinitzen zurekin lantzen hori, pentsamenduak eta emozioak, eta onartzen, gaur egunteko zuen egoera, onartu, bakez, hola da, aldatu dezakedana nire esku dagoena, landu, lanketa batein, eta ezin dudan aldatu, onartu, eta hori hasiera baten hori. Eta zergatik kostatzen zaigu hainbeste laguntza eskatzea? Behar bada, bueno, niri ez zaite kostatu, baina behar bada pertsona gaizki dagoenean edo gaizki sentitzen danean, zaio gustatzen jendeak horrela ikusi dezan, ez? Gaizki egoteak ez dugu imagen hona ematen. Beti baloratzen gehiago, ez dakit, ondo dagoena, segurua dena, eta hori, vulnerable erakustea zure burua bestearengan, ez kostatu egiten da, ez gustatzen. Eta beldurraren kasuan, zergatikan gehiengoari galdetzen dugu, beldur zara? Ez nik ez dut beldurrik. Baina gero denok ditugu beldurrak. Beldurra beti dago, lanean. Beti dago. Gakoa da nola jolastu beldur horrekin, nola erabili beldur horrekin. Beldurra daukat, bai, urduri egoneik elkarrizketa egiteko, baina aurrera egiten dut. Ez gertatuko elkarrizketa horretan. Ez daukat inungo arazorik, ez? Edo, ez dakit, erabakitzen dut aldatzea bizitzaz,
zer etorriko da, edo pixkat ego hori zuregan, ez, inseguridade hori galtzen dut, ez dakit. Esan duzu ez, nervioso nago elkarrizketan aurretik, baina badakit beldurra dela eta aurre egiten diot. Edo aldaketa bat behar dut bizitzan, bai, eta aurre egiten diot. Nitzagoakoa da, naiz de beldura sentitu, hori ona da, ona izan leike, bai? Pixkat alerta jartzen dutzu, hobeto prestatzen dozuz gauzak, ez dakit. Naiz de beldurra aukin, aurrera hain. Eta ezin bozu aurrera hain, hasi lagundu. Pero lagundu. Ikusten dut formakuntzako erramintak ondo erabiltzen ari zarela, eta esan duzu, orain ere bai, bizitzan, beste pausu bat eman behar dut, beldurra ematen dit, aurre egingo dut, zergatik zure bizitzara aldaketak datoz. Bai, aldaketa datoz. Aldaketa datoz, bai, eta ez dakit nola joango dan, nola joango dan, ez dakit nindi joango dan, zebi baina jokatuko dugu. Baina jokatuko dut. Nire karta jokatuko dudaz, eta, bueno, eszedentzia bat eskatu honen lanean, urte betekoa, eta... Lan estable bat zenuen? Lan estable bat, ekonomikoki ondo irabazita, etxe ondoan, eta derrepente ez, hori, nire egoeragatik, eta behar bada inkonformista bat nazelako, eta beste zehozer nahi dut bizitzan. Eta bizi bakarra duzulako. Eta bizi bakarra dudalako, eta bizitza nahi dudalako. Eta beste gauza batzu probatu, iratxerekin jarri ditzen mailan, nire emazteakin, eta esan nion, behitu, formakuntza hau egiten ari naiz, hau ikasi dut, hau sentitzen dut, beldurra daukat. Zer ikasi duzu, Good Informationen? Aurrera egiten. Naiz da emozioak, beldur, emozio, amor, emozio, tristura, emozioak sentitu, inseguridadea, aurrera egiten. Nire burua gehiago zaintzen, lasaiago goten, eta, behar bada ez. Dena ez dagoela kontrolpean. Eta nik dekoten lekuan kontrola edo gauzetan hor egin badua da lana. Nik ez dakit ze joango dan bidea, baina bidea hartu behar dut. Eta argituko da. Nik egingo du lan bat, eta dokumentalekin egingo du lan bat, eta, argituko da. Eta, horretan nabil. Zer da benetan bultzatu dizuna, esan duzuna, lan estable batenago, ongi irabazten dut, ez dut inongo... Baina badago zerbait, anakotzi esan diona, anakotz, hau ez da zure bidea? Ez, pixka nire formakuntzagatik, eta ni sinistengo nire buruan, nire kualidadetan, eta pixkat zentzun bat emon nire bizitzari. Alegin du zentzun bat emoten nire bizitzari, eta pixkat ez dakit. Autorrealizatu edo ez dakit. Nire burua ikusi besteengan laguntzen edo ez dakit. Pixkat zentzun gehiago ematen nire bizitzari. Eta ez robot baten moduan konformatu leku batean, lan batekin eta ez dakit. Eta ganera egoera ona da, nik eszedentzia bat eskatu dut, lan postua fijoa da. Nik esaten nion ez, giza baliabideko zanari esaten nion, nik lan postu fijoa daukat, urte bete noa, probatzera beste bide bat hartu behar dut. Gero hemen jarraitu dezaket berdin. Osea, ez dut ezer galdu, ez da ezer, ez dakit, ez dakit. Eta gero barne indar bat, ez? Lotu dudala nire buruangan, eta
badakitxo zer agertuko da. Bai, Desberdina eta nik polita. uste agertuko zaizula, eta ez dut uste lan horretara bultatuko zarenik. Hor utzi duzu, baina ez dut bultatuko zarenik. Hitz egin Nik duzu, hartuan, hor beldurra sartzen da, hartuan ez dut ezer esango. hitz egin duzu, anagoz, bizitzari zentzu bat emateaz, bai, eta barne indar bat sentitzen zenuela. Zer esango zenioke zuk elkarrizketa hau ni begira dagoen bati, Bai. eta egunerokotasun hortan dabilenari, eta zer esango zenioke bere bizitzarekin erabat gustura sentitzen zen pertsona bati? Zein da zure gomendioa? Pentsatzea pixkat, gelditzea, gelditu, begiratu zure buruari eta esan, zelan nago. Baldugu astirik, geratzeko, gaur egungo gizartean. Bai, beharrezkoa da. Beharrezkoa. Beharrezkoa da onartzea ez nago gustora. Edo ez nago ondo, edo ez nago gustora, edo beste zer behar dut. Osea, onartu eta gero laguntza eskatu. Laguntza eskatu etxean, edo profesional bati, edo ez dakit. Aldaketa bat nahi baduzu, zehose diferente behar duzu. Pausoak eman behar duzuz, orduan laguntza behar baduzu, laguntza eskatu. Zu gai bazara zu bakarrik egiteko, aurrera egin. Eta zure buruan sinestu. Azkena garrantzitsua da, naiz da ez jakin doa zoazen, hau ez dut nahi. Beste pauso bat egon behar du. Naiz da ez jakin nundi noan, eta pixkate horre egon naze dardarka batean, baina... Askotan zuk esatzen bezala, lehen pausutxo hori da zaiena. Bai, gogorrena hori da. Apurtzea dekosunakin, ziurtasun horrekin, hori da gogorrena. Merezi du gero? Bai, merezi du. Bai. Merezi du. Eta, nik gaina nik bizitzakin, eta garitak haikin bizi dugunakin, eta hor ikusi dugu oso indartxoa garela, ez? Eta pertsonak ikusi behar dau, berak uste dut, baina askoz gogorragoa dela, denak. Denak gara gai askoz gehiago egiteko. Baina hor deko burutxo bat limitetzen duguna, eskuna asko, pentsamenduekin ni ez naz izango kapasa, ni ez naz ikusten hor. Landu hori, eta zergaitik ez da ikusiko hor. Ikusi bestera batera, igual horrela ikusteko, pentsamendu aldatzeko igual laguntza behar da. Hori da, aldatzeko sinismen limitante hori. Ni beti dut bizitzarik onena nahi du denontzat, baina gero gure burua edo egoa da, ez? Gure barren lasaitasunik kentzen diguna, beldurrekin, ez gara autoestimarik ez dugu gure bizitzari onartzeko bizitza hon bat, Jendeak esaten dizuna, kulpa asko, jendeak esaten dizuna, nola ingo duzu hori? Zergaitik ez hori ingo hori. Probatu behar dut. Nire bizia da. Nire bizia da, biziko naz, eta bizitza horrea doie, tita batean. Ederki anakotz. Ez dakit zerbait gehiago gaineratu nahi duzun, ni benetan oso gustura geratu naiz. Plazer bat izan da, beste behin. Beste azkeneko saioa, esango du egiteko, zurekin. Eta benetan eskerrik asko, eta eskatuko dizudana... Nik, parkatu, nik oparitxo batzuk ekarri dutzuaz. Mila esker. Bitu, hau da Aitatxo dokumentalaren dosierra, eta hemen dago nire bihotza, nire bizipenak. Inar izango da hau? Bai, hau da Inar, hau naz ni. Ni Baskonia zale amorratua naz, Saskibaloi zale amorratua naz. Eta, bio daukagu kamiseta, Gari Ekain izenekin, eta hemen daude gure semeak errautzak edo bertan daude, ez? Oin kamiseta hau, nire lagun batekin joan da, hile egin zai lagun bat, Igor, Maiabiko mutil bat oso tipo ona, eta bera oso Baskonia zalea zan, nirekin joate zan partiduetara, eta bera hil baino lehentxu hau oparitu nion kamiseta hau, eta bera ikistori ilusioa eman zion, eta esan zidan, egunen baten joango gara ikusten. Karo, bera hiltzen zeuan. Eta bazekien. Eta bazekien. Baina berak esan zidan. Hospitaletik aterako naz, eta joango gara partidu bat ikustera. Eta esan edu partidu hori. Baina,
berakin joan da kamiseta. Bere familia izan nio mesedez, kamiseta bere bihotzean eraman desala, eta eraman du, orain ja ez daukat. Baina, bueno, hor dago dosierra, hor dago lana, bihotza, maitasuna, dena jarri dut hor, eta, bueno, habe gustatzen jatzun. Bai, gustura irakurriko dut. Bai. Beretan gustura irakurriko dut. Euskeraz dago. Eta gero, Eskerrik asko. beste liburutxo bat, bai. Joder. Koitxuneko liburu bat, nik da lehenengo liburua irakurri nuena koitxunena, koitxu deportibo hau, Diego Gutierrez crack bat da, bai. Madrileko koitx bat, zautzen duzu? Bai. Ba, nitzago crack bat da. Nik irakurri nuen liburu hau, eta oso erreza da irakurtzeko, erraminta pilo dekoz, pixkat zurekin bat dator, eta oso ondo dau. Eta nik daukat edizio zar bat, eta esan egan, bitu, hasierek ez da dituko da ben, baina... Ez dut liburu ez dut, asik. Zuretzako. Mila esker anagotz. Mila esker bihotzez. Eskerrik asko. Ez opari engati bakarrik, hemen izateagatik gurekin, segi pelotan txokoan. Jarraituko du kontaktuan. Jarraituko du. Beti esatu dut, nirekin lanketa egiten dutena formakuntzan niretzako ez dira bezeroak. Lagun bilakatzen dira, denak esateko. Azkenean, asko konpartitzen dugu. Asko konpartitzen dugu, emozioak, eta denekin kontaktuan mantentzen dut, eta benetan zuetara bestelako izango, eta eskerrik asko benetan. Zuri, eskerrak zuri. Amaitzeko, egingo duguna da, denekin batera egiten duguna, zure firmatxoa eskatuko dizut, mentxe gure saskian jasotzeko, pelota. Bale, oso ondo. Eta segi dezagun bakoitzak bere ametsen bidean. Bai. Bizitzaz gozatzen eta gozarazten. Anakotz, oso ondo. Mentxe. Esker. Mentxe utziko dugu. Dotore. Bai. Eta eskerrik asko anakotz. Eskerrik asko hor. Bai. Guri begira egon zareten guztioi. Segi pelotanek aurrera jarraitzen du. Eta eskerrik asko eta laiztera arte. Aio.